Autismoaren espektroko nahasteko pixka rekorrido guztia familia horientzak ze impacto sekan, hori esan dugen duanen urtean koliseoan jende pila bat etorri zen, eta guretzat bai pertsonalki eta bai Gautena bezalako entidade batentzat oso unkigarri eta oso potentea izan zen, eta aurten pixkat horren inguruan, ze guraso taldeak antolatzen ditugunean, behar ezberdinak sortatzen dira, eta familia baten bizipena izan zen bere semiaren diagnostikoan inguruko aurreritzi batzuk suertatu zirala, umien artean, eta bai komentatzen genduan agian importantia zala horren inguruan hitz egitea eta mito batzuk haustia. Autismoaren inguruan mito aurreritzi asko dauzela, eta bai iruditzen jako bai familia moduan eta Gautena bezalako entidade moduan gauza batzuk azalaratu egin behar dira zela. Apirilaren 2an autismoaren nazioarteko kontzientziazio eguna dan, apirilaren 6an Gautenak urdindu segun antolatzen dau, eta pixkat hori, 2019an Eibarren izan zen, aurten Tolosan izango danez, esan genduan, hemengo puente bezala, orain martxoaren 30an egingo dugu hori, baina pixkat jendia animatzera joan Tolosara ibilaldi horretara, izango dela, espreski egun hori autismoaren inguruan murgiltzeko. Mito handienetako bat da, igarritzen dela. Osea, jende asko esan da, eskatzu igartzen, eskako igartzen. Ja, eskara berdiak, osea. Ez dakit, ez da beste gauza batzuen bezala igual oso evidentia izan daikela, pertsona batzuen bai izan lehike evidentia baina beste batzuen ganez. Bai, gero gaur egun igual, eta suposatzen dut domekan aterako dala, baina emakumeen infradiagnostikoare bai hor dago. Osea, zenbat emakumeek gaur egun adin heldu batian diagnostikoa jaso duten, bere bizitza kakotxen artean arruntasun baten garatu izan da beti, baina horratzetikan zelako zailtasun sozialak izan dituzten, zelako lagun arteko erlazioetan beraien trabak topatu dituzten, eta 30-32 urtekin autismo diagnostiko bat jaso duten. Eta pertsona horiek benetan oso infrabaloratuak daude zentzu horretan, autismoak suposatzen daben inpaktua beraien bizitzarengan ez dalako bi begikin ikusten. Gustauko jakun etortzia ikastoletako, deskoletako umetxuen gurasoak, ze gaur egun prevalentzia oso altua da. 25 umeko gela batian, ume bat dagoela. Orduan, zure gelan, zure alaba edo zure semien gelan, umetxo bat egongo da. Orduan, horrek, zer pentsau bai eman behar dezko. Nahi duguna da, jendiak bildurri gabe galdentzia, adibidez, esaten dutxuenian, zure semiak autismoa dakala, zuk baten zara parkera, eta ez nire semiak autismoa dakala, eta jendia askotan ez da usartzen gauza galdetzera, ez daki nola reakzionako dozun, igual ez daka informazio nahikua eta pixkat horrek atzera botatzen dutxu, gauza galdetzera orduan, nahi duguna da ingurune hori aprobetxau, jendiakin holan gauzen bezala jarri, eta jendiak aprobetxatzeko zalantza guzti horre guri galdetzeko. Guk Gautenan, saiatzen gara pizkatxo bat, guraso horiek enpoderatzen. Azkenean gurasoekin dauz umetxo horiek, eta guraso horiek dira beraien umen espezialistak, eta beraiek ezagutzen dute beraien bizitzako esparru guztietan. Eta gero eskola, ume horiek eskolan ordu pila bat pasatzen dituzte. Eta, de hecho, tertulia honetara, pete bat, orientatzaile eta hezitzaile bat etorriko da gurekin, pizkatxo bat ere bai, konpartitzeko, kasu honetan, autista dan ume batek ze aportatzen da gela baten. Gaur egungo imigrazioa. Badatoz toki batzutatik, non autismo hitza aparte ez dute inoiz entzun, ez dakite ez da zer dan, eta konnotazio benetan oso negatiboa daka. Ze beraien semiak, beraien jatorrizko lurraldean, txoruak dauz, kondenauta, edo zure kulpagatikan, hor zerbait gertatu da. Orduan benetan, guraso hoientzat, familia hoientzat, da bigarren diskriminazio bat. Eta hori da gure gaur egungo errealidade oso potentia.